Perfecto, vale. Jazte, ja jakinaren gainean gaude. Ados, ba hori, saioari, saioari hasiera emateko, bai, aste honetan zehar aritu zehazte tailer jarduerarekin lanean, eta, aprotxatuko ditu lehenengo 5 minutu hauek, ikusi ditugun gauza komentatzeko, bere bai, zuek, erarazi dizkiguzuen arazoak edo zalantzak edo partekatzeko, bai? Azkenean tailer jarduerak ez durako, eskatzen da azkenean, bi aldetiko jarduna egitea, ez? Editorialetikan edo kudatzaialetikan zeregina sortu eta ezarpenak kudatzearena, eta gero estaletikan ere bai, ikasle erroletikan, ekarpenak egin eta gero guk esleipen horiek egin behar izatearena, ez? Orduan, astebeteko iraupena agian, ideala pixkat muga edo ezagit, aste bateko iraupena agian izaiteke pixkat presasko zerbait bezala. Orduan, ni jun naiz errebisatzen zuen ezarpenak eta nola zuek bidalketak egin ala jun naiz begiratzen ezarpenak eta rubrikak eta horiek nola zeuden, orokorrean ongi zeudenak, bai datak, bai kalifikazioak, bai denboralizazioak. Horrezan bakarrik, kasuren batean, gogorarazi dizuet ere bai kasu batutan, fase salatzea, ez? Tailerrean ikusi ditu bezala fase ezberdinak zeuden, orduan, behin ja ezarpenak batuta gomendatzen dizuen batzuei, pasatzea bidalketa fasea, ikasleek beraien bidalketak egin alizateko, zeren bestela, nezkeniek eutziko aukera ikaslei bidalketak egiten hasteko. Bai, orduan, behin ja ezarpenak egin dituzutela, gomendatzen da gure zereginaren barruan fase zalatzea, bai, eta horri hasiko izateko tailerraren prozesu guztian, non ikasleek edukiko luketen aukera, beraien bidalketak egiten hasteko eta bidalketak egiteko eta guzti hori. Vale. Gero, errubrikarena eta hori orokorrean denek esango nuke, edo gehiengo oso handi batek ondo kudatu ez dutela, ondo sortu dituzutela irizpideak eta guzti hori. Eta gero sartuko ginateke, bidalketa fasean. Utziko dizuet, nahi izanez gero, beste astebeteko irapena, esan ezela, plazoak, malguak izatea nahi dugu, ez dugu, azkenan helburua delako zuek ikastea eta praktikan jartzea hemen ikuste ditugun gauzak, orduan, ikusiet bidalketa fasean batzuk batzuk ja dena osatu ez dutela, osatu dela, baina nagian beste kasuren batean, zalantzen gatik edo dena delakoaren gatik, bidalketa fasea egitea falta bat, horren, gustatuko izaiak ez zuek kudatzaile zela ikustea fase horrek nola funtzionatzen duen, hori inoiz egin ez bat mazute, orduan, aukera hori eskintzeko asmoz, zuek lasai, ezoki presarik, aste honetan zehar egiten bai mazute, perfecto, azkenan, gure helburua delako zuek ikustea, nola funtzionatzen duen horrek, orduan, esan bezala, zuek sortu ez duten tailer horretan, ikusten mazute, ikasleek beraien bidalketak egin dituztela, mezutxo batez edo foruan edo animatzen baino dituzute edo zein ekarpen mota egitea, edo irudi bat igotzea, edo esaldi motz bat idaztea, ez da eskatzen zeregin komplexu bat egitea, zerbait entregatzarekin nahikoa gero bidalketa fasean esleipen horiek egiteko, perfecto. Eta hola, prozesu guztia ikusteko kera izango zendukete, ikasle roletik eta baita irakasle roletik, hori bakarri nabarmentzeko. Eta edozein zalantza bakazutela, batzuk idatzi jazute, laguntza barko zenuketela, edo aldeten neurrian jungo naiz erantzuten, eta
eta bideo dei bat egin barko bagenu, errexago egiteko, molatuko eta listo, ez dago arazorik. Vale. Aurrera juteko, hasiko naiz gaurko saiarekin, eta gero ja saioaren bukaeran lehenengo gaurko saiari buruzko galderak eta erantzuten jugo gara, besetan egin izan dugun bezala, eta ara ere oraindikan aurreko tailerreko zalantzak edo arazoak edukiko zen dituzte, hartuko dugu denboratxo bat eta saiatuko gara, erantzuten guztiek. Vale. Gaurko saioa, golotuta ibilbide pertsonalizatuekin, ikusko ditu Moodlek ze aukera eskaintzen ditun ibilbide pertsonalizatuak sortzeko, balintza sortak eta sortzeko, eta ikusko du, horiek nola kudatu daitezken eta ze aukera eskaintzen dizkiguten, Orduan, helburua egin izango da, Moodlen, gure ikastarotan ibilbide pertsonalizatuak egiteko aukerak ezagutzea, eta helburu espezifiko ez dela, balintzen araberako murriztapenak ikusiko ditugu, ze aukera dauden, nola sortzen diren, ze aukerak ditugu, eta gero ja, horiek nola diseinatzeko aukerak planteatu eta ze egin daitezken horietako bakoitzekin. Demoralizazioa beti ezela, asteeteko iraupena. Eta hori izango dira gaur ikusiko dugun edukiak, batetik hasiko ga ikusten murriztapenak zer diren eta nola erabilita sortu daitezken. Gero, ikusiko du nola eragiten duen balintzak sortze hori edo ibilbide pertsonalizatu horiek sortzeak nola eragiten dion gure ikastarari edo ze aukerak eskaintzen dizkigu. Eta gero ikusiko dugu, ibilbide pertsonalizatu horiek sortzeko, Moodlek eskaintzen ditugu beste aukera aurreatuago batzuk. Guk ikusko dugu oinarrizkoenak eta horiekin terabatuko zaztea astuntan zehar, baina erakutsiko dugu beste aukera batzuk, zeren hauek dira gehigarri batzuk gero Moodlen txertatu daitezkenak edo deskargatu daitezkenak eta imprimiratu daitezkenak. Eta di aukera oso potenteak, agian baliagarrak izaitezkena, baina hau izango izateke gehigarri baten moduan, eta horren inguruan, gehiago informatu neko bazen dute, edo interesatzen dut zaizue, landuko genuke, Orduan, pixkat hasirat ikasteko, murriztapenak zer diren eta hori, Moodlen asko trebatu behar mazazera, agian batzuk ezaguteko dituzu edo haurekin arituko zineten, eta bestela lasai, oso modu simplean ikusiko ditugu, baina pixkat ideia bat egiteko zer diren murriztapenak, murriztapenak dira azkenean, Moodlen txertatzen dugun baliabide edo jardueretarako sarbideak mugatzeko aukera bat, hau da. Moodlen sartzen dugun edozein baliabide, zeregin, galeketa, fitxategi, horiek guztiak mugatu ditzakegu, hau da, ikaslentzat ikusgai edo ez ikusgai jarri, balintza batzuen, edo murriztapen batzuen arabera, ikusiko ditugunak zeintzuk diren, azkenean, aukera irakasle aukera ematen die, ibilbide pertsonalizatu horiek sortzeko, hau da, kontrola, gure esku dagoen eskudatzaile bezala, guk erabaki ezakegu ikaslek zer ikusi, zer momentuan, eta ze balintzen arabera, Orduan, horrek ikusten bezala, mugapenak, jarduera, baliabide, edo eta ikastaroko atalei, jarri diezaiekegu, baliabide fitxategi, esteka, zeregin, foro, lauza, Moodleko atal guztiei aldizkegu jarri murriztapen hauek. Eta murriztapenak izan ohi dira hor ikusitu zuten 6 horiek, horren gero ikusiko dituguna bakoitzak zer esan nahi duen edo bakoitzak zertara dagoen bidatuta. Diela, jarduera osaketa, data, kalifikazioa, erabiltzaile profila, taldeak eta balintza sorta. Orduan hori. Piskat, horren ikusiko ditugu, balintza hori dako bakoitza
zer den, zertarako erabiltzen den. Bale, jarduera osaketa agian da ohikoena edo sinplena, agian bai errexena ulertzen dena. Jarduera osaketa, bai, guk jarduera batean balintza zela jartzen dugu jarduera osaketa, horrek esan nahi du zeregin edo jarduera hori aktibatuko dela edo eskudatuko dela, bai, bi aukera horiek erabili daitezke. Baldin eta ikasleatek aurretik beste jarduera bat osatu baldin badu, bai, hau da, imaginatu, bueno, eta hori agian orain praktikan, eta agian burura etorri zaizue, hori praktikan zuek egitea zutena astero gure ikastaroan. Zeregina da sartzeko, bai, balintza bat dago sortuta. Bai, zuek izin zarete zeregina sartu baldin eta ezan nazute aurreko galetegia osatzen. Hori da jarduera horren sarbideako balintzapen mota bat, bai. Horan, balin eta galeketa zen nazute osatzen, bai, ezingo zute zereginera sartu. Hori da jarduera osaketaren muina edo balintza, bai. Jarduera bat osatu behar dugu, gero beste jarduera batera sartu ahal izateko, bai. Horan, aurretikan, sortu beharko genuke jarduera horretan, balintza hori edo osaketa horretarako ze balintza sortu, gero ikutsiko dituguna, baina normalean osaketarako ohikoak diren aukera dira, ikasleak jarduera egin behar du edo ikasleak jarduera ikusi behar du, bai horrean, balintzaiek eta txeko hori aktibatzen dira zer egin horretan, ja, hurrengo jarduera horretara sartu izango litzateke. Vale. Bigarren murriztapen mota da datarena. Hau ere bai ohikoa izan daitekena, eta hau ere bai da gure ikastaroan aktibatuta dagoen beste murriztapen mota bat. Bai, fijatuko zineten, zuek ezin dituzutela aurrerago landuko ditugun lauzetara sartu, bai? Horren arte bakarrik hirugarren gaia bitarteko lauzak ikusi ditzakezue, laugarren gaieko lauza oraindik ez dago aktibo, eta hori balintzatuta dago datara. Hau da, lauza guztiak aktibatzen dira ostialetan. Bai, orduan, ostialetan, laugarren gaieko lauza aktibatuko izateke. Eta hori data bidezko murriztapen bitartez egiten den gauza da. Orduan, honek aukera ematen dugu, sekuentzia bitarteko, gauzak sekuentzia bitartez kudeatu nahi behar maitugu edo kontrolatu nahi behar maitugu, erabaki dezakegu, gauzak izan ze epetan aktibatu dezakegun. Eta hau, esan bezala, jarri dezakegu bai lauzetan, baina baita zeregin arruntetan, baliabide normaletan, bai, hori aktibatu daiteke, dataren araberako sekuentzia, bai. Adibidez, tailerrean erabili zuten bezala, bai, data muga bat dakazute, bai, entregak egiteko adibidez ekainaren 5 arte, eta behin epe hori pasatzen zazte hurrengo fasera. Hori antzeko funtzionatzen du dataren murriztapenak. Gero akabu kalifikazioarena. Jarduera osaketarekin desberdinduz, kalifikazio honetan, guk baliabide edo zeregin batean jartzen dugu mota honetako murriztapena, honek esaten dugu ikusgai egongo dela baliabide hori, edo aktibo egongo dela baliabide hori, baldin eta aurretik, galeketa batean adibidez, edo zeregin batean, nota bilingo bat eskuratu balin badute, edo nota bitartekoat eskuratu balin badute. Adibidez, guk nahi gana dugu, baliabide bat erakustea, baldin eta ikaslek galeketan, gutxinez 10-etik 5 bat atera balin badute, kalifikazio bidezko balintzapen hori jarri genezake, eta baliabide hori erakutsi, baldin eta ikasleek 5 nota edo gehiago atera balin badute. Orduan, izaiteke modu bat, ikaslei gauzak erakusteko lanak zuzen egin balin baituzte. Hori ere gure zereginan dakagu jarrita, galeketan adibidez atera ez zuten 8 nota bat 10-etikan, eta balintzari izan dena zute betetzen ez aktibatzen zeregina. Orduan, antzeko. Eta hau zertarako izan daiteke baliagarria, hau izan daiteke baliagarria, azkenan ibide pertsonalizatu horiekin lotuta, guk
baliabideak sailkatu ditzakegu edo banatu ditzakegu ikasleen nota mailaren arabera. Hau da, banatu genitzazke edukiak noten arabera, hau da, nota basua eta duten ikasleak, tarteko nota gata duten ikasleak, eta nota onak edo osonak eta dituzten ikasleen arabera, hiru multzo horiek, orduan. Baldin eta ikasleakoitzak ze nota atera duen zeregin batean, bai, desblokatuko dizkiegu baliabide bat edo beste. Bai, nota basua eta duten entzat eduki mota bat, errefortzu moduan adibidez edo gehigarri moduan, berdin tartekorako eta bestetik nota gehiago eta duten ikasle horientzako. Bai, orduan, pixkat, hori. Bakoitza duen beharraren araberako, edukiak eskaintzeko adibidez, izaiteke baliagarria. Gero bakagu, erabiltzaile profilaren araberako baldintzak sortzea, eta honek aukera eskaintzen dugu baliabide edo zeregin bat, bai? Ikasleen arabera erakusteko edo hau da, hori esan da. Kasu honetan, bai, aukera eskaintzen digu Moodlek zeregin edo baliabide bat erakusteko erabiltzaile individualentzat, bai, orduan. Aukera dago hemen, adibidez, PDF bat, bai, ikusten maet, ikasle batek espreski bardula PDF baterako sarbidea, gai hori gustatzen zaiolako, edo gai horretan gehiago sakontzea nahi dulako, ez? Guk balintza sortu dezakegu, ikasle horrek bakarrik baliabide hori ikus dezan, bai? Moodle barrean, baliabide jakin bat bakarrik ikasle batek ikus dezan. Izateke aukera bat erabiltzea hori, bai? Edo ezakit, alderantizkoa, bai? Adibidez ere bai? Baliabideak ikasle guztiak ikusten nahi emagu, aukera dakagu PDF bat, adibidez edo fitxategi bat igotzea eta ikasle guztiak ikustea, baina justo nahi emagu ikasle batek fitxategi hori ez ikustea, balintza bat jarri ezakegu, ikasle horrek fitxategi hori ez ikusteko. Bai, orduan, ikasle batek edo gehiagok, bai. Eta berdin, ondoan ikustegu taldeak murriztapena. Izango izatekela berdina, baina taldeka. Bai, guk ikastaroan taldeak sortuak bali maitugu, bai, eta B taldea adibidez, bai, sortu itzakegu balitzapena, baliabide jakin bat bakarrik A taldeak ikus dezan, edo B taldeak ikus dezan, bai. Pixkat eduki horiek bereizteko edo dena delako dako. Eta gero azkeri dakagu balintza sorta. Balintza sorta dela, aurretik ikusi dugun balintza guztien kombinazio bidez sortu ditzakegun balintzak. Bai. Eta hemen sartzen da, mota guztietako kombinazioak, ez? Kalifikazio sortzea, baina ere bai, data batetik aurrera. Edo talde batek eta data batetik aurrera. Bai, pixkat, ikusi dugun murriztapenen kombinazioen bidez, bai, aukera dakagu balintza sortak sortzeko, pixkat murrizketa komplexu horiek gehitzeko. Bai, hauek pixkat modu orokorrean balintza bakoitzak ze aukera eskaintzen dugun edo hori. Bai, horrein ikusi dugu pixka bat kaptura bitartez zuek bai irudikatzeko nola sortzen diren baldintzak eta ze gauzak hartu ditugun kontutan, eta gero ja beti ezela sartuko geha Moodlen, eta hori ikusiko dugu pausuz pausu, bai nola sortu itzakegun balintzapen sortak eta guzti hori, bai. Eta beti ezela, galdera dik bakazute, txatean idatze edo eskubaltxa eta jungo geha erantzuten, bai. Bale, nola sortu balintzapen hauek edo murriztapen hauek? Egin beharko genukeen lehenengo gauza izango izateke orokorki gure ikastaroaren ezarpenetan sartu. Bai, gure ikastaroan gaudela, irakasle bezala gure ikastaroan gaudela, goian dakagun menu horretan, bai, ezarpen aukeran, bai, ezarpenetan sakatu, eta horrekiko genuke gure ikastaroaren ezarpena kudatzeko aukera, ez? Aukera horietako da osaketaren jarrepena, bai. Eta osaketaren jarraipen horretan, aktibatu beharko genuke, hemen, gaitu osaketaren jarraipena, bai, aktibatu beharko genuke. Defektuz, aukera hori ja aktibatuta dago, bai, baina
erresatu beharko genuke hori horrela dagoela benetan, bai, zeren bestela, osaketaren jarraipen hori ezingo genuke egin, eta orduan ez duke zentzurik edukiko jarraipen horiek, bai, balintza horiek sortzea. Bai, orduan, lehenengo gauza egin beharko genukena da, osaketa jarraipen hori aktibatu, bai. Eta behin ja, hori egina dakagula, sartuko ginateke, ja, zeregin edo jardueren ezarpenetan, ezarpen espezifikoetan. Bai, orduan, adibidez, nik neko banu zeregin bat sortu, bai, eta zeregin hori aktibo egotea, fetxatetikan aurrera, bai, adibidez, ekainaren 6tik aurrera, 2tik aurrera, sartu beharko ginateke zereginean, bai, zeregin normal bat sortzen dugun bezala, hor, aukera guztiak bete, eta azpien aurkitu egon duke aukera bat dela mugatu eskuragarritasuna. Bai, eta hortikan, ja, mugatu ditzakegu gure zeregineko sarbideak, esan dezakegu. Bai, hor aktibatu, gehitu balintzari eman, eta zaluko litzaiguke olako laukitxo moduko bat. Bai, eta horria, pasako eta azkar, zeren haude baita batuko zuten Moodleen, eta gero beto nahiago etik guztea Moodleen bertan, bai. Baina, holako laukitxoak zauluko izateke, eta hemen, esan dezela ez, data batetikan aurrera aktibatzen egon dugu, jarrarko genuke, ikasleak ze balintza bete behar ditu, bai, bete behar du, eta, ze balintza, data, noiztik, hemen jartzen da dibian, aprilaren 27tik aurrera, bai, baina jarrezakegu edozein fetxa. Ekainaren 6tik aurrera, zeregina aktibo egotea, bai, data eta ze hori batik aurrera. Orduan, behin bat sortuta dakagula, eukiko genuke ja hori sortuta. Eta hori izan dutzateke pixkat nola ikusten den gure balintza hori sortuta gure ikastatan, bai, hemen ditugu hainbat eredu. Bai, adibidez, guk lehenengo lauzan, bale maitugu hainbat zeregin, bai, hemen, onditukoet, agian txikia ikusten dela. Bai, normalean balintzak eratzen dira zereginaren azpian, bai, orduan, ikasleak modu horretan honetara ikusiko luke, kanaduarekin, zuek ikusten zuten bezala gian zereginean, orduan, ariketa hau, bai, ez dago eskuragarri urrengoan BTC-an, bai. Kasu honetan, ariketa jarduera osatutzat markatuta egotea. Bai, orduan, ariketa bi hau egongo ditzateke aktibo, behin ariketa hau osatuta dagoenean. Bai, orduan, ikusi beharko genuke, ariketa hau osatuta egoteko ze balintza bete beharko ditzateken dela, entrega bat egin, edo entregaren eta kalifikazioa jaso, bai, orduan, behin hau osatuta dagoela, hau egongo ditzateke disponible, bai, eta eukiko genuke ariketa bi hau egiteko aukera. Gero, nezakit figatu zazten, bai, baina atzera juna horriro, ikusi zute hemen dagoela begitxo bat, bai, balintza bat sortzen duenean beti agertzen da horrelako laukitxo bat, eta hemen dago begitxo bat. Bai, orduan, guk, beti dago errezentuz begitxoa zabalik, eta horrek esan nahi du, baliabide hori ikuso egongo dela. Bai, kasu honetan zeregina ikasarentzat ikusgai egongo da, eta ikusari izango du zeregin hori egongo dela blokeatua, fetxa bat arte ez. Aldiz, begia iztemaren dugu, bai, begia itxiko bagenu, zeregin hori egongo ditzateke invisible, bai, ikasarentzat. Eta aktivatuko ditzateke bakarrik balintza hori osatzen denean, bai, fetxa horretikan aurrera adibidez. Orduan, irakaslearen ikuspegitik, bai, zeregin bat begia itxirik bali makagu, guk ikusiko genuke, bai, irakaslea zera ikusiko genuke zeregin hori, eta hau da, ariketa 3 kasua, eta nola ikusten da, aurrekoan bezala, baina parentesi artean agertzen da, ikusten den bezala, bestela ezkutuan. Bai, balintza hau da, bestela egongo da ezkutuan. Orduan, hau, irakasleak ikusten du, bai, baina ikasleak ez luka ikusiko, bai, ez luka ikusiko ezkutuan dagoelako. Ze noiz arte, kasuetan, ariketa bi osatutzat egon arte. Bai, orduan, behin ja ariketa hau osatuta dagoela, ikasleak hau ikusiko luke. Orduan da, modu bat, ibile personalizatu horretan irudikatuz ez,
gauzak erakusteko behin lanak egin dituztenean, edo behin zerbait egin dutenean, edo data baten ondoren, baina aktibo egotea nahi dagunean. Baina, orduan, da modu bat, gauzak erakusteko behar dien momentuan, ez? Pixkat ideia horrekin, bai. Eta berdin lauzekin, bai. Gure ikastoran ikusten dezuten bezala seguraski, bai, lauza bat adibidez dago aktibo, baina lauza bi ikusten dugun bezala jartzen du eskuragarritasun murriztua. Orduan, ikaslek ezin dute sartu hemen. Bai, irakasleak bai, dakagulako privilegio hori ez, gauzak kudeatzeko, orduan, ikasleek ezingo lukete ikusi, baina irakasleek bai. Eta berdin begitxo horren jokoarekin, bai. Kasu honetan eskuragarritasuna murriztuago, baina begitxoa itzali eta eukiko da gendu, edo itxita hobeto esan da, bai, ikasle bakarrik lehenengo lauza ikusiko lukete. Eta bigarren lauza egongo izateke ja disponible, balintza sortzen denean, edo eskuragarritasun hori aktibatzen denean. Bai, gure ikastabaren kasuan, lauza guztia dituzte bisible, baina batzuk blokeatua dago indikan. Bai, orduan, zuek dakazuten asmo, ez, metodologikoaren arabera edo bai, helburuaren arabera, agian interesatzen zaizue ikusgai egotea, edo ez. Bai, hori ja, izango izateke bakoitzaren arabera, preferentziaren arabera, edo helburuaren arabera, edo dena delakoaren arabera. Bai. Bale, hau pixkat modu orokor batean, balintza hauek eskaintzen dizkiguten aukerak. Bai, zeren, gauza pila bat egin daitezke honekin, bazakit adibidez, nahi bali madagu, lauza bat egotea aktibo, bai, edo ikusgai, balin eta lehenengo lauza osatzen duten ikasleek lehenengo lauza osatzen dutenean, balintza guztiek ezarritzak egoran da modu bat, pixkat, sekuentzia hori jarraitzeko. Orduan, lehenengo lauzeko zeragin guztiak egiten dutenean, bakarrik egongoa aktibo bigarren lauza. Pixkat, logika horrekin, bai, ibilbide pertsonalizatu horiek edo ibilbide horiek sortzeko aukera horretara bideratuta, bai. Orduan, honekin batera, bai, azkenan, Moodle, esan bezala, komunitate oso handi bada, Moodleen atzean dauden irakasleak ebai pila dia, eta hor sortzen diren beharrak eta bai handiak izaten dira. Orduan, irakasle guztiek dituzten beharrei erantzuteko, bai, Moodleen garatzen dira plugin desberdinak, bai, edo aplikazio desberdinak, gero gure ikastoletan gehitu ditzakegunak, bai. Orduan, irakasleen artean sortu zen, edo sortu zen, beharretako bat zen, guk ikusi dugun murriztapen hauek ongi daude, baina hauek guztiak funtsatzen dute ikastaro baten barruan. Bai, balintza guzti hauek sortzen dira ikastaro jakin baten barruan. Baina zer gertatzen da guk balmetugu bi ikastaro sortu adibidez, bai? Hor zer egin genezake. Aukera dago bigarren ikastaroa blokeata egotea baldin eta lehenengo ikastaroa osatzen dute. Berez hasiera batean aukera hori ez egon disponible edo ezen posible, bai? Baina plugin batzuen bitartez bai. Eta hauetakoa da Course Enrollment plugina, hau administraziotik instalatzen den gauza bat, horregatik esaten dizuet hau dela gehigarri bat, hau ez dute praktikan jarriko zeren. Agian ez dute inoiz erabiltzen, baina jakiteko bakarrik aukera bukera egizitzen dira, eta agian etorkizunen batean berritzegunetik honen aleko apusta egiten da, eta pixkate bai zuek bai ukitzeko hori buruan, baina zaukera eskentzen dugu honek, esan bezala, ikastaroen arteko balintzak ezartzeko, orduan. Adibidez, imaginatu ditugula bi lauza, bai? Osa, gu kudatzea bezala, erakagu buruan, ditugu buruan, bi lauza, ez? Bi ikastaro barkatu, bi ikastaro osatzea. Baina ikasle guztia ditugu matrikulatela bakarren lehenengo ikastaroan, bai? Eta nahi duguna da, behin, lehenengo ikastaro hori osatuta dakatenean ikasleak, automatikoki erakustea bigarren ikastaro hori.
bai, eta hori egin daiteke pluginen bitartez. Orduan, ikasleak ditugu matrikulatu lehenengo ikastera, eta behin hori osatuta dakatenean, bai, guk jarritako balintzen arabera edo jarritako osaketaren arabera, bai, automatikoki pluginen bidez matrikulatu genitzazke urrengo ikastaran. Bai, da modu sekuentzial bat, ikasleak, modu sekuentzial horretan, ikastaro oso bat osatzeko. Bai, orduan, zakita bidez, hizkuntzetan ez, ikasleak matrikulatzen dugu euskararen A1 mailan, edo, inglesaren A1 mailan, eta behin ja A1 maila hori genitutu dakatela, automatikoki pasatzen dira A2 maila horretara. Bai, orduan, plugin honen bitartez, aukera aukiko genuke horretarako. Eta dakago hemen beste plugin bat dela subkurs deitzen dena, aurreraiagarria kalifikazioen trasbasea egiteko. Bai, zeren karo, kasu honetan, bi ikastaro dienez, kalifikazioak printzipioz ikastaroko errengo lirateke. Baina, gero interesatzen bazaigu, ikastaro guztietako notak kontutan hartzea, bai, subkurs aplikazionek egiten duna da, noten jarraipen hori egin eta ikastaro batetik bestera egiten dugunan salto, kalifikazio horiek guztiak kontutan hartzea eta ez ikastaro bakoitza modu independentean hartzea, normalena izango izateken bezala. Bai, orduan hori. Hauek gehigarri bezala. Bai, guk ikusiko ditugunak izango dira ikastaro barruan dauden murriztapenak eta horiek nola sortu eta kudeatu. Ados? Bale, teoria errotxapa onaino, bakarrik. Bai, ez dakit horren arteak azuten galdera bat eta bestela sartuko gaia Moodleen eta ja ikusko egu hor zehatzago nola agian behar ez dutelako irudikatzea besterik gabe. Vale. Vale, hau izan dintzateke ikastaro, zuek sosten dintzazten ikastaro baten eredu adibidez, ez? Hau da, gure Moodle barruan, hemen ditugu 3 gauza, eta gauza bakoitzaren barruan, ditugu hor, hainbat eduki edo hainbat zer egin. Vale, orduan, nola sortu ditzakegun balintzak, bai? Lehenik eta behin, atertuko dugu edizio modua. Hori, fijo, eta hemendikan aurrera, egin ditzakegu lan guztiak, bai? Orduan, esan bezala, lehenengo gauza, sartuako binateke ezarpenetan, ikastararen ezarpenetan, bai hemen goian, hemen goiko menuan. Eta osaketaren jarraipena aukeraren barruan, ja ikusten zuten bezala, eta esan bezala, beti dago efektuz bai aktibatuta, baina ikusgarko genuke, hori horrela dagoela, verifikatuako nuke, hori ondo dagoela, orduan. Gaitu osaketaren jarraipena, bai. Hau, fijoak modula aktibo. Eta gero, bestetik dakagu bigarren aukera, ere bai, hautazkoa dela, bai, aktiatu dezakezutena edo ez, bai dela, erakutsi jardueren osaketa balintzak. Bai, zuek, zerekin batean, nahi zute Moodlek erakustea, zerekin bat nuizagun den osatutzat, bai, balintza hori erakustea, jarretzak ez dute edo ez. Bai, nik ez diot jarriko, baina, aukera hori badakazute jartzea. Bai, orain gordeko dugu, eta listo. Orduan, ze balintzak dugu, adibidez. Aukera bat izaiteke, gure tailerrera sarbidea mugatuta egotea, balin eta fitxategia ikasleek irakurri balin badute. Bai, orduan, behin ikasleek fitxategia irakurrita katela, eukiko dute honetara sarbidea. Bai, orduan, ikusten zuten bezala, da modu bat sekuentzia bat jarraitzeko. Bai, orduan, ikasleak ez diateke zuzenean jungo tailerrera, bai, jakingo dutelako lehenik eta behin,
fitxategiat irakurri behar dutela. Bai, behartzen ditugu kako txartean, bai, bi pauso horiek modu ordenatuan egitea. Orduan, zer egin behar dugu lehenengo? Fitxategi honetan, osaketa balintza zein den zehaztu. Bai, esan beharko dugu, zein den balintza hau osatutzat egoteko, bai, zeren hori izango baliagarria gero hemen adierazteko, bai, fitxategi hau ikustea egon behar dela osatuta. Orduan, jungo geha hemen eskuineko 3 puntutxo hauetara, ezarpenetara, honen ezarpenetara, eta editatuko ditugu ezarpenak, bai. Orduan, ikusten zuten bezala hemen dakagu titulua, hemen dakagu fitxategia, ikasleek irakurri beharko duten fitxategia, eta hemen ditugu zeregin guztiek edo baliabide guztiek dituzten ohiko balintzak. Bai. Orduan, hemen zaztuko eguna izango da jarduera osaketa. Bai. Ikusten zuten bezala, oraintxe bertan osaketaren jarraipena ez dago aktibo, hau da, ez da dirazten jarduera hau nuizago den osatuta, baina guk menua zabaltzen dugu, ikusiko zuten dituzutela beste bi aukera gehiago, baterik. Ikasleek eskuz marka dezakete jarduera osatu gisa, bai? Orduan, hau aktibak agunean, ikasleek, ikusko hobeto. Bai? Agertuko zederelako laukitxo bat, orduan, hemen klikatuta, markatu dezakete jarduera hau, edo baliabide hau, osatuta bezala. Bai? Eta horrek emango leke aukera, ja, tailerrera juteko. Izaiteke modu bat, bai? Baina zen bali bazazte fidatzen ikasletara, zeren izaiteke agian trampa, ez? Ikasleak osatzea, irakurri gabe honei klik eman, eta jazta osatuta dago adieraztea. Bai, orduan, zen bazazte horretaz fidatzen, beste aukera da, erakutsi jarduera osatu gisa balintzak betetzen direnean. Bai, eta zautzen beste aukera bat, orduan, hemen dakago, ikasleak jarduera hau ikusi egin behar du, bai, osatutzat markatzeko. Orduan, aktibatzen dugu hemen. Bai, nire agertzen zait aktibo, zein txekarekin, zer egin ikusetelako, baina ikasleak agertuko ditzaieke modu grisean, bai, orduan, behin ikasleak sartzen dinean PDF-ean, Google-eko detektatzen du, eta automatikoki agertuko ditzaieke txek hori. Trampa, obviamente, gerratu diteke aurrekoan bezala, bai, orduan ikaslea sartuko diteke zalu PDF-a itxu eta agertuko ditzaioke txek hori. Bai, baina, bintzat, bai eskatzen dula PDF-a zabaltzea edo dokumentu hori zabaltzea eta hori jafiatu beharko gineteke ikasleen lan horretaz, ez? Baina, balintza sortutzak agula, bai, jonbarko gineteke atzera, bai, eta hemen balintza hori sortuta dakagula, bai? Jungo ginateke tailerrera, eta hemen adierazteako genuke tailer hau nuzegongo izateke eskuragai, bai? Ordan, hemen jungo ginateke bai ezarpenetan. Bai? Eta azkeiko ezarpenetara. Ikusten zuten bezala hemen jarduera osaketara bai jarretzakegu, baina kasuetan interesatzen zaiguna da eskuragarritasunaren balintza hau, dela orain ikusi dituguna. Bai, orduan, hemen klikatu beharko genuke eta balintzak sortu. Bai, mugatu eskuragarritasuna. Noiz egongo da, mugatu da tailer hau. Bai, orduan, gehitu ditzakegu balintzak. Klikatu dugu hemen, eta aukatu beharko genuke, ikusi ditugun horietatik bat. Bai, jarduera osaketa, data, kalifikazioa, erabiltzaile profila, balintza sorta, bai. Ikusten zuten bezala hemen taldearen balintza ez dago sortuta, ikasten honetan ez dakagulako talderik. Baina talde bat eukiko bagenu, hemen bai agertuko itzaiguke taldea. Bai, orduan, gure balintza izango da tailerra egotea disponible jarduera osaketa aukearekin. Bai, dela, fitxategiaren osaketa aktibo dagoenean. Bai, orduan, aukatuko dugu hau, eta inbako gendukena da jarraitu prozesua. Batetik, ikasleak ze balintza bete garaitu. Bai, jarrez dezakegu baiezkoan edo ezezkoan. Bai, ikasleak ez ditu bete behar urrengo balintzak. Bai, algorian izaiteke pixkat lioso hau, zeren ja sartzen gara kontraesan horietan, ez balin bada orduan da bai pixkat
logika horretan, orduan, utziko eguna da, bete barritu, eta aldeaziko egunen, zer baldintza egun ikasleak, tailer honetara sartzeko. Bai, orduan, ze baldintza du? Jarduera osatzea. Ze jarduera? Edukia. Bai, hemen agertzen zaizkigu, agertuko ditzazkiguke, ikastera horremara sortu daitugun jarduera guztiak, orduan, aukatu beharko genuke bat, kasu honetan, bakarrik edukiarena dakagune sortu da, aukeratzen dugu hori. Eta ze balintza sortu ze balintza bete behar du? Osatutzaz, markatutzaz egotea. Bai, hau da gure industraz ezagun. Hau da, behin edukia osatutzat markatuta dagoenean, bai, txek horrekin, hau egon ditzateke disponible. Bai, baina hau bai beste batzuk. Ez du osatutzat markatuta egon behar. Izan ditzateke kontrakoa, gero, gainditzeko kalifikazioarekin osatuta egon behar da, bai, kasu honetan ezakatzen zuri, zeren fitxategian ez dugu kalifikazio sartzen, eta argin da gutxago kalifikazioarekin, bai. Baina, bueno, kasu honetan jarriko egu osatuta markatuta dago egotea, eta listo. Eta main ikusten zuten begiak agula zabalik, bai. Klikatzen dugu egongo ditzateke itxita, bai. Gorretzen dugu, eta itutzen gera horreko lauzara. Orduan, ikusten zuten bezala, hemen ja kanaldutxo bat sortua, hau da irakaslearen ikuspegetikan, eta ikusten dugu, hau ez dagoela eskuragarri, bai, balintza betetzen direnean. Dela edukia, hau, osatuta, markatuta egotean. Aldatuko etorrola, eta ikasle bezala sartuko naiz, zuek ikusteko nola izango izateken ikasle baten ikuspegitik hau, ikusten zuten bezala, ni, bueno, igual dutuko sartzen. Bale, egingoet zerotik zeren, karo, berez nik balintza hau osatuta dakatenean, egingoet modu azkar batean, sortukoet beste fitxategi bat, zakit. Bale. Bale, ikusten zuten bezala, bai? Orain, ikasle bezala, ezakat tailerra sartzeko aukerarik, zergatik? Edukia kopia hau ezakatelako osatuta. Bai, orduan, ni ikasle bezala sartzen baldin banaiz hemen, bai? Eta PDF-a ikuste ez dela aurkezpena. Istelet. Ikusten zuten ja, automatikoki hau desblokatu dela, eta ja badakatela sartzeko aukera. Bai, beste gabe, ikusteko. Zuruko izin bide errodera, eta ginotena izango orain begia estali. Bai. Orduan, egingo beste kopia bat. Eta orain, eskuragarritasun murriztapen hauetan egingo da berdin, bai, aukatuko horrengo zeregina, eta begia itxiko diot. Bai, orduan, kasu honetan, tailer hau egongo da ezkutuan. Ezkutuan noiz arte, bai, balintza hau, bueno, zeregin hau osatutzat egon arte. Bai, ikusten zuten ez dela hori, artean jartzea digula, bestela ezkutuan, bai. Orduan, berriro, jarriko naiz ikasle bezala. Eta ikusten zuten bezala, orain bakarrik ikusten dut fitxategiak. Orain, zeregina ez dut ikusten. Baina, edukitan sartzen bali naiz, bai, ja PDF irakurri dut. Ja ikusten zuten bezala, orain bai dagoela ikusgai tailer hau. Bai, tailer aukiko nuke aukera, tailer hori osatzeko. Vale. Eta balintza hauek sortu daitezke berdin lauzekin. Bai, nik edizioak batzen honen badet
eta hemen, bueno, dakagu lehen gaia, orain lehen gaia bai ikasle guztiak ikusiko dute, baina bigarren lauza blokeatua egotean egon maet, bai? Ezarpenetatik kudeatu beharko genuke hori. Orduan, baliabideekin bezala, lauzek hemen eskuinean dituzte 3 puntutxo, eta hemen klikatuta lauza editatu dezakegu, bai? Eta eskuragarritasuna mugatu dezakegu berdin. Bai? Hemen baldintza gehitu, eta jarri dezakegu berdin. Baldintza berdinekin jarriko dugu jarduera osatuta egotea, eta hemen aukera dezakegu, esan bezala, edozein jarduera, edozein zeregin, edo dena delakoa, orduan, baldintza betetzen denean, aktivatuko genuke. Fijatzen bazazte, hemen tailerrarena ez zaita agertzen, bai? Eta hori da, jarduera osaketa aukera hori ez dagoelako aktibatuta tailerrean. Bai, nik men isarekin kenduko genuke balintza, bai, men isa ezabatu. Kalifikazioan adibidez ikusten zute bai agertzen zaitela, zeren tailerrean bai eskaintzen da kalifikazio bat. Bai, orduan, hemen jarri genezake nota bat, nota izan behar du hau baino handiagoa edo baino txikiagoa, bai. Vale? Baina nik tailer honetan jarriko banu osaketa hau, kasu honetan osaketa ez dago aktibo, baina jartzen behar ikasle balitzak dira hau ikustea adibidez. Vale? Orain juten balimo naiz bigarren lauzara. Orain bai, azalduko zaitela tailerra, bai. Orduan, jarrezakegu hori, gora laketak. Enduko du lauza, bai, eta ikusten zute hemen, ja, bigarren lauzan agertzen dela kanaldu dutxo hori eta agertzen da mezu hori, ez? Ez eskuragarri, lauza gozagola eskuragarri, urrengo betetzean. Kasuetan, tailerra osatuta, markatuta egotea. Orduan, bueno, ez eta egingo zen, baina balitzari osatuta ikasle bezala, bai, sartzen dut ja tailerrean, baina ikasleari agertuko litzaioke lauzan mezu bat, bai, hau blokatuta orduan, lauza horretara, ezingo ginateke sartu markatu, bai. Eta berdin begitxoarekin, bai, guk begitxoa zabalduko, itxiko bat genu, lauza gongo izateke guztiz ezkutuan, bai, ikasleentzat, orduan. Ez luke jakingo, etorkizunan ze gai edo ze gauza aukiko luke, bai, hori, besterik gabe. Eta hauxe, ezakit dakazuten orain arte galderarik. Txoko dut. Ezakit dakazuten galderarik orain arte. Azkenean da modu bat hori, lagungarria batez ere jarraipena egiteko, bai, ikasleei gure itinerariora bideratzeko modu batera, bai, dena kontrolpean eukitzeko modu bat izabiteke, baina ere bai, ez hori bakarrik, ere bai, ikasleen beharretara egokitutako baliabideak eskaintzeko aukera, bai, kalifikazio bitartez edo taldeen bitartez, gauza bat mugatu edo aktibatu balimazak egun, ere bai lagungarria da ikasentzat, eduki pertsonalizatuak eskaintzeko, edo gauza pertsonalizatuak eskaintzeko modu bat da. Bale, orduan hori. Ez lan bakazute galderarik, ikusiko egazkar batean pixkatu irudikatzeko, aipatutako plugin hauen funtzionamenduan nolakoa den, pixkazuek bai irudikatzeko, baina esan bezala, hau da plugin bat txertatzen dena Moodleen, hau administraziotik egiten den gauza bada, hau ez dago zuen esku, bai, baina, bueno,
bakarrik jakiteko nola irudikatzen den, bai, eta ikusteko ere bai, badaudela gauzak, bai, aurreratzen dienak, edo bai, ebolunzatzen dienak, bai, eta kasuetan, dela ikastarotara zabalduta. Orduan, azkar batean. Partekatuko dizuet. Vale. Vale, hau da beste Moodle bat, beste plataforma bat, bai? Sartuko naiz, bueno, azkar bat emakarrik. Piskat logika ulertzeko, bai, nik ditut hemen bi ikastaro sortua, batetik dela lehenengoa, bai? Hau da, lauza bat, bai? Dela lehenengoa, bai, piskat horrena ikusteko, eta dakagu beste ikastoa ditzen dela bigarrena. Hemen dakaguna, bigarrena. Bai? Eta hemen parraiten ikusten dugu, hemen ez dago parte matrikuatuta, bai? Baina matrikulazio metodotan dakago aukeratuta completing course, bai, after completing course bat. Dela course enrollment plugin hori. Orduan hemen ezarpenetan ikusten da, bai, ikastaroa. Bai, which course have to be completed? Bai, oran, bigarren ikastaro da, sarbideaukiko dute bakarrik, lehenengo ikastaroa gaindituta edo osatuta duten ikasleak. Bai, bakarrik, hori logika hori ulertzeko dan. Bigarren ikastaroa bakarrik egongo da disponible, lehenengo ikastaro hori, aurretik ikusten ikastaro hori, osatuta duten ikasleentzat. Orduan, ni atako naiz Moodletik, sartuko naiz ikasle bat banintz bezala. Bai, eta ikusten zute, hemen dakatela bakarrik lehenengo ikastaroa osatuta, ikusgai, barkatu. Bai, hemen bigarren ikastarorik ez zaita beri. Orduan, logika izango izateke, ikasleek lehenengo ikastarau behartzea, kakautsatzean osatzea, bai, ni hemen sartzen ez ikastaroan, eta lehenengo lauzan, bai, hemen ditut bi eduki, eta banintzak dira, kasu honetan, hauek ikustea, bai. Jazta, aktibo dakatau. Eta bestea bai, txekarekin dakat. Bale, orduan, printzipioz, ja ikastara osatuta dakat. Kasu honetan ziren da, edukiek ikustea, baina ez zaitezke beste mila aukera. Bai, zereginak osatzea, zereginetan kalifikazio bat jasotzea, bai, mila balintza sortu daitezke. Orduan, behin, ja, ikastara osatuta dakagula, osatuta ikastara gendituta dakagu. Orain, itzultzen naiz nire ikastarotara, bale, ikuste dut, bai, orain bai, bigarren ikastaroa erakusten zaidala. Bale, pixkat ikusteko dela, aurretik ikusi dugun balintzailek, baina ikastarotara eraman da. Bale, ja, bai, sartu izango izateke da, bigarren ikastarora, eta nire ikaskuntza edo irakaskuntza prozesu horrekin jarraitu. Bai, besteria gabe, erakusteko. Bale. Bale. Bari, ez, gaurko ari dagokinez, hau zen dena. Bai, orain azalduko izuet, zein den, egin barko zuten zer egin aste honetan zehar, pixkat honekin lotuta. Baina horren arte ez dakit dakazuten zalantza edo galderarik, edo ulertu den, edo ezen ulertu, ondo azaldu nahi zen, ezen izan azaldu, pixkat. Vale. Bale, bestela ja jungo naiz algerrano eta azalduko zuet zein den egin barko zuten zer egina.
Vale. Bai, nik ulertu dut, Bale, moi, egitzen... Batek esan dela, nik ulertzen dut. Ezagutzen dituen pixka eta horretik ere, baina ondo da, paso osoa egitea. Eta plugin hauena ez nuen ezagutzen. Eskerrik asko. Bai, ala ere, plugin horrena da gehigarri bat, ez ez dute horren inguruan lan egin beharko orain, ala ere, bueno, Moodleen bertan utzi zuen informazio pixkat, horretan sakondu nahiko bazen dute edo interesatzen bazaizue, horretan sakontzeko, besterik gabe, baina berez ez da egin beharko ez duten lan bat orain txe bertan, bintzat. Vale, erakutsiko ez duet zeregina, bai hemen aurkezpean oso modu laburtuan agertzen delako. Baina, hau da, topatuko zutena, hirugarren zereginan behin galdetegia osatzen dezutenean, bai beti ezela. Orduan, zein da egin beharko zuten lana, bai? Zuen ikastaro horren barruan, bai? Zuek sortu zuten ikastaro horren barruan, irakasle zela zaudeten ikastaro horretan, lehenengo lauzan, bai? Sortu beharko dituzute bi baliabide gehiago, bai? Aurretik sortu dituzute etiketak, bai testuak, eta gehitu dizkiezue fitxategiak, bai, eta horrelako baliabideak, bai, baina orain, gehitu beharko dizkiezue beste bi. Eta hauek izan dira baliagarriak da, bai, balintzekin eta jolasten aritzeko. Orduan, batetik, sortu beharko ez dute baliabidea zela orrialde bat, bai, beste, aurretik sortu behar mazen dute, beste bat sortu, beste horrela sortuko ez dute, bai? Eta bertan, nahi ez zuten informazio edo edukiak gehitu. Bai, irudia, bideo bat, testua, STK, bai, nahi zutena. Ez du izan behar oso sakona, bai, da eredurako bakarri, bai, baina, bueno, zerbait gehitu, interesgarra izaitekena, nahi zuten formatuan. Eta, gero, ere bai, sorrerko ez dute inkestatxo bat, bai, inkesta baliabidea erabilita, eta bertan lau galdera sortu. Bai, ikasleek ikastarei buruz duten iritza jasotzeko baliagarria izaitekena. Bai, izaitezke lau galdera arrunt. Bai, zer ditu ezakit? Ikastarea ongi egituratuta dago? Bai, ez. Ezakit. Mota honetako galderak sinpleak sortu, inkesta normal bat bezala, eta gehienez lau galdera. Bai, ez dut pixkat zokai praktikatzeko hori. Eta gero, bai, baliabidea sortu dituzutela, baldintzak erabiliz, mugatu sarbidea zuen bigarren eta hirugarren lauzei. Bai, zuek sortu dituzute, hiru lauza dituzute sortuta behintzat, bai, orduan, lehenengo lauza ikasleak edukiko dute bisible, edo ikusgai, bai, eta ikusgai izango dituzte, gehitu dituzuten baliabide hauek, baina, bi eta hirugarren lauzak egongo dira mugatuak, bai. Ze balintzapean, hemen jartzen entena. Jadera guztiak osatutzat edota, bai, osatutzat, eta kalifikatuak egon behar dira ondorengo lauzetan sarbidea izateko. Bai, kasuetan, horrialde bat, horrialde batek ez du eskatzen kalifikaziorik ezatzen, bai, eta inkestan, bai, da hori erantzutea. Bai, orduan, hauek, zeregin hauek osatutzat daudenean, bai, bi eta hirugarren lauzak desblokatuko dira. Bai? Bitartean, ezkutuan egon beharko dira. Bai, begitxoa itxita. Bai, ulertuta ez? Ezkutuan egon beharko dira. Orduan, eskatu zuen ikaslei, horretu sorturako jardueraiek osatzea. Bai, ez dute beste erremediorik izan beharko, bai, hauek osatu beharko dituzte, bi eta hiru lauzaiek ikusi ahal izateko. Oraingoz, utxik egongo dienak, bai, ez dituzutelako baliabideek sortu, bai, baina baldintzerik gehitu, gauza horiei, ados. Eta gero, beti ezela, zuen ikastaroaren URL-a partekatu, eta, bueno, kaptura horiek egiteko aukera bai bidali, horren arte bezala, eta listo. Bueno, eta gero ja foran hori ja zuen arabera. Bai, galdera edo zalantzaren makazute, ez da beharrezkoa, baina makazute galeari, hor dakazu da aukera, edo bestetan bezala, bi bidea zita edo dena delako. Ados, ez dakit
ongi azaldu nahi zen, edo zegaleari dakazuten, baina, bueno, hori izango izateke bastantan zehar egin barko dezuten lana. Bueno, zaluko izuet, amare, bai, bueno, zuke bai ikusteko, zeren inkesta eskatzen zuet, bai, hemen dago inkesta aukera, bai, hau, altavoz baten itxua, bueno, megafon baten itxuakan baliabidea, ale daude bestatzuk, adibidez, galdeketa, bueno, galetegia da garatzeko, baina zuek egin zutena da inkesta, bai, beste gabe. Eta hori da egin marko zuten lana. Vale. Ba hori, horren arte, zaki dakazuten galderarik honekin, edo asetan esaizun bezala, dakazuten galderarek egiteko aurreko tailerari buruz, bai esaizuet, ba horren nahi mazute hartu ezakegu minututxoren bat edo horretaz hitz egiteko, edo bestela ja modu pertsonalean, ba jongo naiz zuen arazoak erantzuten edo galdetzen, baina bestela hori. Vale. Vale, ados, bueno, aizazteran zuten jatxatetik, itxuten ez agian batek badu zarantzarik eta horra jade zentsatarekin, baina bestela hori, batzuk ikusetik jatzi jazutela eta saiatuko naiz batzuei erantzuten zuzenean, edo dena delakoa. Bai, hori, sagrak esan dut ezela, gero baina hasiko zazte zarantzekin. Bestela bitartean hori, saioa beti ez zela gratuita geratu da, berriz ikusteko gara izango zute, ba hori, saiatuko naiz gaur edo bestela bihar igotzen bideoa. Hori, bai, urren astean batzuk ezazte ondo. Hartu nahi eta hartu bat, zeren, aurrera batzea dira, azkeneko saioa berez dago iragarrita nekainaren 19an, bai, beraztelena, baina berez saio hori ez zen izango teorikoa, edo ez zen izango horren artekoa bezala. Berez, saio horren asmoa da, horren arte egindako lan guztien errebizioa egitea, pixkat aste hori uztea, lanak, egin dezin izan dituzuen lanak errekuperatzeko, pixkat arte hori uztea. Horren, ez dakit ongi dutzen zaizuen saio hori astartera pasatzea, astelenean nik beste goztatzuk ditu dalako, ongi dutzen bat zaizuen, eta gero, ere, foroan berbadiko dizuet, baina ez dakit ongi dutzen zaizuen saio hori astartera pasatzea, astartea guztian, orain arte ezela batzitarita, eta saio hori erabili, hori, esan bezala, ordu erdutxo batean edo gehien ez asko jota ordu bete batean, zuen zalantzak ekartzeko, pixka saio horren helburu izango da hori, zuek eukitu zuten, ikastoan zara eukitu zuten zalantza guztiak partekatzeko, zerbetean gehiago sakondu nahikoa zen dute, horretan sakontzeko eta pixkat komunean jartzeko zuen ezin egonak edo zuen ekarpenak edo dena delakoak, buruan. Hori, ezakit ongi birtzen zaizuen hori, gero foran jarriko berri, baina izan izateke hori, 19an beharrean egitea 20an, hori arte bezala saioa, eta listo. Esan bezala, ez zen izango horrengo saioak bezala, ez zen izango teorikoa, izango zen gehiago, hori, ikastalari txera bat emateko, guru baten ebai despeditzeko, eta listo. Horan hori.
Vale, ados. Alare hori, jarriko dut foroan batez ere konektatu ezin direnek bai jakin dezaten eta besterik gabe. Vale, printzipioz, ez dela utzeko genuko hori, astarterako, astarenean beharran. Eta agian beste fetxa bat, aste horretan zehar beste fetxa bat nahi duzue, baina printzipioz astartera mugitzen dugu. Ados. Ba, listo. Ba, horrela balin bada, hola utziko dugu eta egongo gea foroan zehar egongo gea, edo mezuetan egongo gea, eta ez dela hurrengo astelenean topatzen gea berriro. Ados? Jo, ondo izan. Hurrengo arte. Bai, ondo pasastea. Berdin, agur. Arte. Agur.